bederatzi dira planetak. Planetak bederatzi. Relazio te diren neska mutilei kontatzen utzi. Artizar eta Merkurio. Merkurio eta Artizar. Bi gehiago kontatzeko teleskopiorik dugu behar. Marte eta Lurra. Amalur eta Marte. Bi hauek, no, egon lazai kontu amaitu arti. Jupiter eta Saturno, Saturno eta Jupiter. Bi hauekin zei dira ez banago oke. Urano eta Neptuno, Neptuno eta Urano. Eta go horietan ez harri, ez ur, ez ozeano. Plutonekin bederatzi garrena Pluton. Zenbatu goitik bera, ala ez badira hor konpon.